Bai? Ba, gutxi, hemen, entzuten da? Zerbait? Ez. Bai, ondo dago. Bai? Bai? Oa entzuten da? Arratsalde on denori, badira 8, ikuste dana gaudela, beraz, Jose Luis, nahi zunean hasi egingo gera. Txaldeon, gai zerrendak hasiko gera, lehenengo gaiak honela dio. Ondorengo akta onartzea, 2017ko martxoaren 7ko izko osoko bilkurakoa. Akta denoi pasa zaizue, beraz, zerbait esateko hori badezuen, onartutzat emango genuke, bale? Bigarren gaia, alkatetzako dekreto hauen berri ematea, 2016ko abenduaren 30koak. Eta 2017ko otsailaren 1tik 28 da. Denaidi pasa zaizue zerrenda, non edukia agertzen den, laburtua, eta, bueno, zerbaiten nahi bali maizute jakin, departamentu buruei, o kulturatzaldetzari, o nahi dezuna, o idazkaritzari, eta beste gainontzian, jakinaran gainean geratzen zerate. Konforme? Hirugarren gaia, itxitako ekitaldiko fakturen onarpena. Hau Begoñak? Bai, Gabon, hemen berriro ekartzen duguna da, joan den edo azkeneko plenoan egin genuen bezala, 2016ko fakturak, pasa izan dienak 2017ko datarekin, eta gordun kasu honetan, kontabilidaden ekitaldea kontutan harturik, 2017ko aurrekontuaren kontra joango zienak. Kasu honetan, faktura hauen onarpena behar du plenoaren eskumena eta horregatik ekartzitu gona. Orduan, ogasun batzordean, egindako ogasun batzordean, diktamena aldekoa izan zen, eta proposatzen duguna plenoa da, 2029,10 euro gastua onartzea, kasu honetan. Beraz, proposamenaren alde daudenek, altxa dezatela eskuan, beraz, onartutatzen emango genuke, eta hurrengo gaiarekin jarraitu. Eta honek, honela dio, laugarrena Euskal Herria plaza, bat B eraikinean, hotel jatetxe kafetegi zerbitzuak ezartzeko obra publikoko konzesio esperientea, jatetxe kafetegi zerbitzuari dagokion lotea esleitzea. Eta honi buruz, proposamenak xedapen zatian honako hau dio. Lehena, zuzentzea 5. artikulua, emakidunak ordaindu beharreko kanona izenekoa, 2. paragrafoan, atzemandako errore materiala eta ondoren zehazten den moduan idatzita ustea. Obra bukatu eta jatetxe kafetegi zerbitzua martxan jarri ondoren, hasiko da ordaintzen kanona eta kasu guztietan kontratua sinatu eta 18ko hilabeteren buruan. Bigarrena, lizitazio egintza baliozkotzat jotzea eta bide Tolosa SL enpresaria adjudikatzea Euskal Herria plazako bat B eraikinean egokitu behar den jatetxe kafetegi zerbitzuari dagokion lotea, hurrengo era honetan. Konzesio epea, 30 urte, kanona urtean, 34.000 eurokoa izango da, gehi dagokion beza. Obra bukatu eta jatetxe kafetegi zerbitzua martxan jarri ondoren, hasiko da ordaintzen kanona, eta kasu guztietan kontratu sinatu eta hilabeteren buruan, 18 hilabeteren buruan. Aurreneko 3 urteetan, esleipedunak kanona laurden bat ordaindu beharko du, hau da, 8.500 euro. Laugarren urtean, kanon osoa ordaindu beharko du, eta laugarrenetik aurrera, kanon horri 100% portzentaia gehituko zaio aurreko urtearekiko. Urteko kanona 12 kuotetan ordaindu beharko da, hilabete bakoitzeko 5. eguna baino lehen. Hirugarrena,
kontratua formalizatzeko 15 eguneko balioduneko epe jartzea, lizitatzaileei adjudikazio hau jakinarazi den egunetik hasita. Laugarrena, kontratuaren formalizazioa Europar Batasuneko aldizkari ofizialean, Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta kontratatzailearen profilean argitaratzea 48 eguneko epearen barruan, adjudikatzen denetik kontratzen hasita. Bosgarrena, interesatuari adjudikazioa jakinaraztea. Hau da aurkezten den proposamena, diktamena hirigintza batzordetik. Beraz, esateko hori badago, bozketara jarriko genuke. Bai, bueno, atxaldeon. Zagit, agian gaur publikoa dagonez, esplikatzea ere merezi du, Jose Luis, guk denoak Igo Euskal Herri plazaz eta zertaz egian, hau da, etxebizitza dotazionalak dauden espazio hortan, lehenago gerontologikoa zegoen espazio hartan, beran taberna bat jarri eta lehenengo plantan halako alberge, hotel edo lotako leku bat egitearena, ezta. Proiektu hau zarra da, baditu urte batzuk, krisialdi garaian ez zegoen inor honen atzeteko edo interesik zuenik, eta egia da, orain kontan lortu dela lehiaketa bidez norbaitek berarekiko interesa agertzea edo proiektu honekiko interesa agertzea eta finantziatzeko prest egotea ez. Alare gai hau lehenengo aldiz pleno hontara etorri zanean, Euskal Herria Bildutika mahai gainean jarri genuen, loteen banaketa ez zegoela egokia iruditzen. Hau da, gure ustez lote bakarrean esleitu behar zen proiektu hau, lotea, hau da, jatetxea eta hotela edo lotako espazioa elkarrekin, kudeaketa bateratua bermatzeko eta egiteko. Etzan horrela egin eta 3 lote esleitzea edo 3 lotetan banatzea planteatu zen, 3 aukera desberdinetan. Lehenengoa hotela eta jatetxea guk esan genuen bezala, bestetikan hori gutxi gelditu ezkeo hotelaren lotea bakarrik, eta hotelaren lotea bakarrik norbait aurkeztu ezkeo, ikusita hotela etzela oso gustagarria ekonomikoki udalak 300.000 euroz lagunduko zuen, eta hirugarrenik, eta behin hoi norbait interesatuta balego, jatetxea ateako zen esleipenera, jatetxea bakarrik, eta ontarako etzan diru laguntzik emango. Guk esan bezala, bestegun prozedura egoki iruditzen, eta orain ikusi dugunez, gauzak hobeto egitea zeudela iruditzen zaigu, ezta. Loteetan banatze horrek ekarri zuena zen, hotela eta jatetxearen alde, eta biak batera hartuta 150.000 euro jasoko lituzke udalaren eskutikan inor etzala aurkeztu, eta bai aldiz hotelaren kudeaketa da eta jatetxearen kudeaketara. Hau da, beste 2 lehiaketara aurkeztu dira. Ondorioz, pertsona bera aurkeztu da 2 lehiaketara, eta jatetxearengatik oinarriak ala diotelako 300.000 euro jasoko ditu, eta hotelarengatik barkatu, eta jatetxearengatikan euroik ez. 2 jatetxea eta hotela pertsona berak kudeatuko ditu, eta udalaren eskutik 300.000 euro eskuratuko ditu. Aldiz, biak lote berean hartu izan balitu 150.000 eskuratuko lituzke. Ez dakiguz lote bakarrakin esleitu balitz, beteko pertsona hau, edo beste bat, aurkeztuko litzaken, edo ez dakigu, ezin dugu zientzia fikzioarekin. Baino, ikusten dena da, edo ikusten duguna momentu honda, biak pertsona berak emanda, 150.000 euro ez, baizik eta 300.000 euro emango lituzkela. Berriz diot, ez dakit, edo ez dakigu, pertsona hau edo beste bat lote bakarrera aurkeztuko litzaken, dakiguna da, pertsona berak kudeatuko ditula 2 espazioak eta 150.000 euro baino 300.000 euro jasko ditula. Udalak 150.000 euro galdu edo ez ditula bere nahiera behintzat erabili. Orduan guk alde bozkatuko dugu, baino berriz ere pleno hontara gaia lehenengo aldiz ekarri zanen mahai gainean jarri genuen bezala loten esleipena, momentu hontan ere ondorioak ikusita gero mahai gainean jartzen dugu berriz ere, ez zaigula egoki iruditu eta garaia hortan egin genuen proposamen bera egokigoa iruditzen zaigula azpimarratzen dugu. Eta hau da, lote berean biak egitea eta ondorioz ikusita gero ez dela inor aurkezten, orduan planteatzea bestelako alternatibak, baino ez lehenago. Eta ez da horrela egin, eta esan bezala
pertsona horrek 300.000 euro eskuratuko ditu udaletikan eta bestela agian 150.000 soilik eskuratuko lituzke. Bai, Euskal Herri plazako proiektu alojamendua eta kafetegi eta jatetxearen proposamena 3 lote ezberdinetan egitearen arrazoi bakarra da udaletxe honek lehenetsi nahi zuela alojamendua, ez? Proiektu osoaren helburua zan Tolosak duen alojamendu gabezi hori estaltzea, ez? Beraz, 3 loteetan ateratzeko arrazoi bakarra zan alojamenduaren lotea lehenestea. Aipatu dan bezala, lizitatzaile bakarra izan da, ez dira egon proposamen ugariak hemen aukeratu ahal izateko. Lizitatzaile bakarra izan da, baldintzak bete ditu, eta beraz gaur posible izango da, aipatu dan bezala gainera ez da proposamen berria, zaharra da, baina gaur aukera izango dugu esleipen hori gauzatu ahal izateko, ez? Era horretara egindalako baita ere. Helburuak esan dut, ez, alojamendun gabezia estaltzea, estrategikoki turismoa badalako ardatz bat udal honetan, importantea, eta herrian sortzen diren jarduera ezberdinei etekin soziala handiagoa ateratzeko, ez? Hiri ekonomiaren plan estrategikoan ere aurrikusita dago alojamenduaren gabezi hau, beraz, guk ere nola ez alde egingo dugu. Beraz, eztabaida bukatuta gero, proposamena bozketara jarriko genuke, proposamenaren alde daudenek altxa dezatela eskuan, beraz, hau batez, onartutzat emango genuke, eta horrengo gaierekin jarraitu, eta honek, honela dio, bosgarrena, Aralar Parke Naturaleko inguruko mozioa. Mozio bat aurkeztu duten nolabatxe Aralar Bizirik Plataformak, eta bestea alternatiba bezala EAJ-PNV aurkeztu du. Beraz, beti egiten den bezala, lehenbizi irakurriko da. Gaizerrendan dagoen mozioa, hau da, Aralar Bizirik Plataformak aurkeztu duena, jarraian irakurriko da PNV aurkeztutako mozio alternatiboa, eztabaida, sortze balin bada eztabaidatuko da, eta jarriko da, lehenbizi bozketara, beti bezala, lehenbizi mozio alternatiboa. Mozio alternatiboa aurrera ateratze balin bada, bestea ez da jarriko. Mozio alternatiboa ez balin bada aurrera ateratzen, orduan, mozio originala, jatorrizko mozioa, plataforma Aralar Bizirik aurkeztu duena jarriko litzateke bozketara. Ulertu da? Konforme? Gero emango dizue, pentsatzen dut. Beraz, mozioa irakurriko dut, eta lehenbizi esan duten bezala plataformak aurkeztu duena, eta honek honela dio. Tolosako udalak Aralarko gatazka konpontzera bidean hartzen duen erabakia. Sarrera. Orain 14 urte aztoratu gintuen eztabaida kalean jarri digute berriro. Enrio Aralarko mankomunitateak, foru aldundiak 2015ko 19 aldirako egindako kudeak eta plana onartu baitu. Besteak beste, Gorozkintxu, Saltarri, Enrio, Doñiturrieta, Ariñate, Igaratzara pistak egiteko, eta Latosa, Pagagabe, Pardelutz eta Zotaletara besoak ateratzeko. 2016an, Intzesao, Gorozkintxu pista egin du dagoeneko mankomunitateak. Inpaktu larriak eta konpoezinak sortuz. 2003an berriz, bai Enrio Aralarko mankomunitateak, zein foru aldundiak atzera bota zuten pista proiektua, Aralar Naturparkea babestearen alde. Gipuzkoako foru aldundia da Aralar Naturparkearen arduradun nagusia, eta bultzatzen dituen pista guzti hauek Aralar Naturparkea eta babes bereziko eremua babesten duten legediaren aurka doaz. Horrez gain, aldundiak azken urtean Aralarko patronatua eragile ezberdinek osatua, horien artean Tolosako udala bera, ez du deitu eta bildu ere egin urteko aurrekontua eta ekintzak onartzeko. Horrela aldundiak patronatuari egin beharreko ziolarik pista proiektu horren proposamena eta bertan onartu. Arantzadi Zientzia Elkarteak, Aralarrei buruz ezagutza zientifiko gehien duen prestigiodun taldeak, Naturparkean egitera doazen pista proiektuak
sortuko dituen inpaktuak larriak eta atzeraezinak izango direla adierazi du Batzar Nagusietan. Irizpide horiek ez ditu aintzat hartu nahi Aldundiak, orain 14 urte pista proiektua atzera botaz hartu zituen bezala. Orduan, Legebiltzar osoak onartu zuen pista berriak eraikitzeko plana guztiz desegokia zela naturparkearen helburuak betetzeko. Arantzadik, pista proiektua aurrera eramanez gero, abeltzaintzaren etorkizuna ez lukela bermatuko eta Aralar Naturparkean ondorio konpoezinak sortuko lituzkela adierazi zuen. Hortaz, auzi honetan batzuen interesa bakarrik hartu dira kontuan. Parkearen izaera arriskuan jarriz eta epe luzera artzaintza eta abeltzaintzaren ere bai lurzoruaren higadura areagoatuz. Ezin dira ezkutatu pisten eraikuntzak inguru naturalean eragiten dituen kalte eta inpaktuak. Batez ere, Aralar bezalako mendietan natura eta paisaia balio apartak izatearekin batera oso hauskorrak gertatzen baitira honelako obrak larriki kaltatzen dituztelarik. Horrez gain, auzi honek Aralargo herrietan pentsio jasaezina sortu du, eta hori desagerrarazteko eta bizikideretza berreskuratzeko ezinbestekoa da lehendabizi pista proiektuak geldiaraztea. Ondoren, gaur egungo egoera osotasunean hartu aztertzea, datuak publiko egitea eta teknikarien laguntzaz eta sektore ezberdinen artean, artzain, mendizale, naturazale, ekologista, ornitologo eta bar, Aralargo Naturparkearen kudeaketa plana berrikustea, beti ere parkearen arauak onartuz eta legea betez. Egoera honen aurrean, Aralar Biziri Plataformak Tolosako udaleko osoko bilkuran honako hau onartzea proposatzen du. Mozioa. Aralar pisten inguruko gatazka konponbideak. 1. Saltarrikoa zein beste pista proiektu guztiak gelditzea. 2. Foru Aldundiak Aralar Parke Naturaleko gaur egungo egoera osotasunean aztertu eta datuak publikoak egin ditzala, eta natur baliabideak babesteko neurriak hartzen direla ziurtatu. Eta ondoren, partaidetza prozesua iriki, sektore ezberdinen artean, Aralargo Natura Parkearen kudeaketak etorkizun bidegarria bermadezan. 3. Tolosako udalak, Aralar Parke Naturaleko patronatoan ordezkaritza izan da, Aralarren inguruko gai garrantzitsuenetan gutxienez, udalbatzan eztabaidaturiko eta bozkaturiko erabakia eramango duela patronatoko batzarretara. Foru Aldundiko ingurumen eta mendietako eta natura inguruneko zuzendariei akordio hauen berri ematea eta aintzat hartzeko eskatzea. Aralar Bizirik Plataformak. Eta mozio alternatibak EJPNVk aurkeztua honela dio. Aralargo artzain eta abeltzainen duintasunaren aldeko mozioa. Mendiko artzaintza inguruko arlo sozial, kultural eta ekologikoetan eragina izateaz gain, funtsezkoa da larreak mantentzeko balio ekologikoa handidun ondare naturalak baitira. Horregatik, gaur egun mendi Atlantearren Euskal Herria barne, gero eta gehiago ematen ari den artzaintzaren jardueren murrizketak aldaketa garrantzitsuak dakartza lurzoruko konposizio vegetal eta mikrobianoan eta beraz, galera bat dibertsitate floristikoan eta larrearen kalitate nutritiboan eta baita CO2-aren isurien igoera. Guzti horrek, kate ondorio ugari izango ditu, arlo sozioekonomikoan ere nabarituko direnak. Hauxe dira, Euskal Unibertsitateko landareen biologia eta ekologia saileko Arantza Aldezabal eta Iñaki Odrozolak eta Neiker Teknikaliako Lur Morages eta Iker Migagosek osaturiko ikerketa taldeak 10 urtez eginiko ikerketa lanean hitzez hitz ateratako ondorioak. Ikerketa lanean sakonduz, gero mendiko artzaintzaren onura ekologikoak eta biodibertsitaterako egindako aportazioa azpimarratzen da behin eta berriro, eta hain zuzen, horrexegatik zeharo kezkatuta gaude, azken hilabeteotan Aralargo azpiegitura direla eta bizitu dugun egoerarekin. Gipuzkoako gizarteak ezin du onartu, gizartea bera osotasunean aurrera egiteko elkarlanean dihardugun bitartean, gure lurraldean behin eta berriro estrategikotzat jotzen ditugun artzain eta abeltzainak 19. mendean bezala bizitzea. Egungo artzain eta abeltzainek eta are gehiago etorkizunean ere artzain eta abeltzainak gure mendietan
izan nahi baditugu, ezinbestekoa da gutxieneko azpiegiturak eta baliabideak eskaintzea. Aurrez azaldutako guztiagatik, honako mozioa aurkezten dugu. Bat, Tolosako udalak Aralar bezalako naturguneak babestu eta kudeatzen dituzten abeltzain denei egiten duten onura publikoa aitortzen diegu. Bi, ondorioz, artzain eta abeltzainen lan eta bizibaldintzak hobetu asmoz, Aralargo mankomunitateak onartu eta gauzatutako azpiegitura lanei babesa ematen diegu eta etorkizunean ere bide beretik jarraitzea eskatzen dugu. Hiru, Aralargo mendietan bizi eta lan egiten duten abeltzain eta artzainen eskakizunak bereganatuz, Enrio Aralarko mankomunitateak 2016ko abenduaren 20an ospatutako zuzendaritza batzordean onartu zuen inbertsio beharren plana babesten dugu. Hau da, mozio alternatiboak, PNVk aurkeztutakoak, esaten duena. Beraz, eztabaida zuen eskuetan dago. Bai, kaixo, arratsalde on guztioi. Bi testuak irakurri ondoren, EAJak aurkeztutakoarekin bat egingo dut, eta gainera testu hau batzar nagusietan adostu egin zen EAJ, PSE eta PPko aldeko botoekin eta EH Bilduren abstentzioarekin. Mila esker. Bueno, atxaldeon, nik gure aldetik mintzat, aurrekoan gai hau sartu zanen, eta holat zurekin hizketan ostialean negoziatzeko aukerak eta ate irikita utzi zen igun, edo aukerak zeudela, eta ni horri eutxi nahian, esaten nuen, bueno, pozarren hartu nun, hitz horiek hartu nituen, pentsatzen aukera egongo litzakela denon artean ez soilik gu, baizik eta baita sektore eta baita mozioa sartu duten eragileekin ere denon artean adosteko zerbait, Gai honek sortu dulako gatazka eta sortu dulako bizikidetza herri txiki askotan haustea ere ekarri dulako eta ekartzen ari delako, Kuadrian arteko gatazkak, familian bertan eta herrian ezin ikusiak, Zaldibian bertan txabola bati su eman zaio, Orduan, lehenengo gauza, erantzunkizuna duen horrek, kasu honetan, Gipuzkoako Foru Aldundiaren ardura politikoa dutenak, EAJak eta SOek, osatzen duzuen gobernuak, bizikidetza hori mantentzeko, kudeatzeko erantzunkizun ezinbestekoa daukazue. Bete ez dana, eta bete izan ari ez dana, ondoriak ikusi besterik ez, ezta? Horren hil kezkatzen hau, edo gurik kezkatzen gaitu, eta gehiago kezkatzen gaitu gainea, esan zen igunen, badostasuneako bide egon zitekeela, ikusi deunen bideoi ez dala bide. Bide txurrere ez dala ezer. Eta kezkatzen gaitu horrek, ze ikusten dugu, bizikidetza horren, edo bizikidetza hori berreskuratzen alde, gauza egan gutxi egiteko prest daudetela, Ze pistak lehenik eta behin, ez da baidatikan atz gelditzen dira, Zuek aurkeztu duzuen mozioaren erroa eta oinarria hori baita, Orduan, nire harridurako izan da, Eta goizen telefonoz hori izan dizut, ez dago margenik hemen adosteko ezer, ez dago margenik. Mozioa sartu duen taldeak Aralar Bizirik plataformaren eskutikan, guk eta Euskal Herria Bildutikan planteatzen genuen, Pistak bai edo ez, baina askoz eztabaida sakonagoa da, zenbaitzuk horra eraman nahi izan dute, hau da, pistaren alde daudenak artzantzaren alde daude, pistaren kontra daudenak ekologista diak. Eztabaida asko sakonagoa da, eta hortan gelditzen danak interes berezia du gatazka elikatzeko eta bi frente sortzeko. Gu eztabaida hori ematearen alde gaude, hau da, sakoneko arrazoiak zeintzu diren ikustaren alde gaude, Aralar guztion espazio badalako, Aralar guztiona delako, hartzaiena, bertan bizi diena, bertan ibiltzen dienak, espazio publikoa da, ondare publiko da, ondare paisajistikoa da, ondare simboliko bat da, eta ondare hori guztion ardura da zaintzea. Eta hartzantza,
bertan zati importantea da, oso importantea da, baino ez bakarra. Eta noski, guztio gaudela artzantzaren eta sektorearen duintasunaren alde, nola ez? Lehenengo sektorea herri hontan ez da sektore ekonomiko bat bakarrik. Sektore hori izan da gure izate eta gure izaera kultural, hizkuntzaren defentsa eta gure euskaldunon oinarri simboliko guztioi mantentzea eta baserriak mantendu ditu mendeetan eta mendeetan. Nola ez gea egongo horren alde? Baina horren alde egoteak ez du esan nahi pistak egon behar dutenik edo ez duten egon behar. Baina azterketa bat egin behar da, eta gai hontan bat, bizikidetza hautsi da gauzak korrika eta gaizki egin direlako, agian batzuek interesatzen gaina bizikidetza hori ustea, proiektua lehen eta zatituta aurrera emateko, eta bestetik teknikoki ez dago inongo azterketarik, ez dago inongo sakoneko analizirik, Aralar babes eremu gixan, parke natural gixan eta babes eremu gixan lehenago aipatutako ondare izaera guzti horiek kontutan hartuko dituenak, ez dago inongo azterketarik, ez da egin. Orduan, planteatzea pistak dira artzantzaren etorkizuna bermatzeko forma bakarra, hoi da, ilargiari seinalatzen dion behatzari ikustea bezala, ilargia ikusi baino. Hortan gelditzen bali bada gure hausnarketa, artzantzarenak egin du. Egin du, ze ez bali magea urrutiago ikusteko gai, gureak egin du. Eta sektorearenak egin du. Eta sektorearenak egiten du neurrian, gureak egin du. Ze oinarri eta ondare materialoi ere euskaldun guztiona da. Orduan, noski sustatu nahi dugu artzantza, baina sustatu nahi dugu bizikidetza eta sustatu nahi dugu aralar, bere izate osoan izaten jarraitzea izan dan guzti hori eta dan guzti hori. Eta horretarako ere, parke natural izendatu zen, eta babes bereziko eremu izatea sustatu zen, eta da Aralarko parke naturala. Horregatik guk planteatzen genuen, lehenengo puntua, parke natural pistak etetearen ingurukoa edo gehiago ez egitearen lekuan, adostasuna bilatu helburu, ikerketa serio eta tekniko bat, ikuspegi holistikoa, hau da ikuspegi desberdinak izango dituen ikerketa bat egitea, eta bitartean pistak ez egitea, edo eraikitzen ez jarraitzea. Zergatik? Eraikitzen dan metro bakoitza atzera ezina delako. Atzera ezina delako. Planteamendu hori eta arlo teknikoari bide emanez, ikuspegi desberdinak, behar desberdinak eta interes desberdinak aman komunean jarri edo, behitzat, saiatuko litzaken ikerketa hoi mai gainean jarri eta orduan erabakiak hartzea planteatzen dugu Euskal Herria Bildutikan, baino hemen aukerarik ez da egon, ze pisten eztabaida mugiezina da. Hau da, hoi dago eta hortik aurrera hitz egin dezakegu. Orduan, ez diguzu aukerarik eman ezer negoziatzeko eta ezer bideratzeko. Eta horrek, arduratzen gaituna da, lehenago esan bezala, bizikidetzaren edo jarrera horrek nola ez du laguntzen zubiak ere ikitzen. Ez du laguntzen. Orduan, gu berriz diot, hautsitako bizikidetza hori berreskuratzen alde gaude, teknikoki azterketa sakon bat egitaren alde gaude, eta horren arabera irtenbide integralak bilatzearen alde gaude. Artzantzari erantzungo diotenak, baina baita guztionadan Aralarreko parke natural horri erantzungo diotenak ere. Beraz, ulertzen dut zuen mozioa bozkatuko da lehenik, ondorioz, bigarren mozioa, hau da, Aralar bizirik plataformak sartutakoa ez da bozkatzea iritsiko, baina behintzat, eskatu nahiko genuke, hirugarren puntuan jartzen duen bezala, hau da, Tolosako udalak patronatuan daukan ordezkaritza horrek hartuko duen iritziaren gaineko eztabaida hemen bertan ematea. Ze, bestela ere, mugatzen egiteana da, gutxi batzuk, beraien interesan arabera, erabaki hartu eta eztabaida saiestea. Orduan, zuen mozioa bozkatuko da, zuen mozioa aterako da aurrera, gu horren aurka agertuko gara batez ere, ez diguzuelako aukera eman negoziazio bide minimoena ere, bide txurtxikiena ere irikitzeko, baina behintzat, etorkizunean eta partzuergoak honen gainean hitz egin behar duenean, Tolosako plenoan gai hau jorratu dadila berriz ere. Eskerrik asko.
Bueno, nik bai uste dut eztabaida gai dagoela pistak, beste zerbait ere gehiago izan liteke, bai, nik uste dut bai mozioan pistak azaltzen direla eta hori dela eztabaidaren muina. Nik uste dut aipamena egin dezulako, zurekin hitz egin nuenean eta gaur goizean hitz egin detunean telefonoz eta gaur arratsaldean zurekin hitz egin detenean baita ere, proposatu nizula, komentatu nizula, banekiela batzar nagusietan hizketan ari zirela adostasunak bilatze aldera, ez ote zitekeen egokiagoa mozio hau atzera denboran, iritsiko balira adostasun horretara, adostasunarekin ekartzeko gaia. Hori izan proposamena, eta hori komentatu nizun, deitu nizunen aurreko astean, hitz egin detenen gaur goizean, eta gaur arratsaldean zurekin hitz egin detenean, ez? Hori izan proposamena. Hori plataformari proposatu ahal izateko ulertzen dut adostasunez proposatu behar genuela, ez gara puntu horretara iritsi. Ezer esan baino lehen, bai adierazi nahi dut, gai honen erabaki esparrua ez dela Tolosako udala. Erabakia esparrua da Enirio Aralarren mankomunidadea Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera eta Enirio Aralar mankomunidadeak ja iritzi bat eman du, ezta? Egia da Tolosako udala ez dagoela mankomunidadean, baina bai baduela ordezkari bat patronatuan. Tolosak baduelako Aralarren sarbidea Bedaio aldetik Balerdi mendi magaletik barrena. Egia da baita ere, hori horrela izan da ere, herritar batek plataforma baten izenean kezka bat adierazi duela idatziz eta egokia iruditu zaigula osoko bilkura honetan gaitzerrendan sartzea bakoitzak bere iritziak emateko. Proposatu dezuten bezala, nik exactamente badakit uste dut mozioan ondo ulerte detela proposatzen dena 3. puntu horretan da udalbatzain eztabaidaturikoa patronatora eramatea. Egia da eta mozioan azaltzen da legealdi hontan patronato bilerarik ez dela izan, galdetu dut eta esan diate hemendik ez daukat oraindik datarik, baina hemendik gutxira izango dela patronatuaren bilera. Orduan nik proposatzen dena da gaur hemen eztabaidatzen dena eta hemen azaltzen dien iritzi guztiak ez bakarrik onartutakoak patronatura eramatea, ez? Bueno, gaiari helduta, ukaezina da gizakiak naturan eragin bat egiten duela, ez? Animalian etxekotzetik hasita, zer esanik ez, industrializazio garaian, ez? Dena delakoaren garapena, orekatua izan behar du, bai ekonomikoki, bai sozialki eta nola ez ingurugiro aldetik. Eta hor dago gakoa. Aralar, hein handi batean, aipatu da askotan eztabaida hau azaleratu izan da denen baita komunikabidetan, ez? Ganaduzaleen eta artzainen emaitza da eta artzainen lanik gabe orain ikusgai ditugun larreak galdu egingo lirateke. Egia da baita ere, 1984 urtetik Aralar Parke Naturala izendatu zela eta izaera juridiko horrek baditula baldintza batzuk zehatzak zaindu beharrekoak ezinbestean, baita Natura 2000 sarean egoteko baldintzak bete behar dituela Aralarko Natura Parkeak. Gaur guk ekarri dugun mozio hau, Kristianek aipatu duen bezala, batzar nagusietan aurkeztutakoa da N eta EBA sindikaturen bitartez, eta nik dakidanez idatzi hau izan da kontrako bozkarik izan ez duena, beraz horregatik adostasun zabalena zeukan testua ekarri nahi izan dugu. Nik egia esan, pentsatzen dut pistaren kontua gehiago izan beharko lukela eztabaida tekniko bat, inguru giro aldetik jakitun diren teknikariak eztabaidatu beharko luketena, eztabaida politiko bat baino gehiago. Beraz, nik ezin ditut gai teknikoak hemen aurkeztu, baina bai, oinarrian uste dut badagoela baita ere eztabaida gai, kontu bat arduratzen hauena eta pentsatzen detena gai honetan baita ere haserre asko azaleratzen ditunea. Eta da, benetan sinisten dugun lehen sektorea gure herrian estrategikoa dela, ez? Eta gure garapen ekonomikoan eta gure garapen sozialean benetan indarra behar duen sektore badala, edo paisaiaren zati badan, edo folklorikoa dan, ez? Edo benetan pentsatzen dugun, lehen sektoreak guri onura ekologikoa eta biodibertsitaterako ere onurak ekartzen dizkigun, ez? Beste sektoreen garrantzei berdinekoa da, edo bigarren mailako sektore bada, ez? Egia da baita ere sektoreak baditura bere zailtasunak
Eta belaunaldi aldaketa adibidez bada zailtasunetako bat, ez bakarrik sektore honetan, baita ere beste sektore batzutan, merkataritzan belaunaldi aldaketari laguntzeko ere diru laguntzak ematen dira, ezta. Adibide bezala jarri dezakegu Tolosako azoka. Hor badago Euskal Herriko Unibertsitateak egin zuen azterketa bat, ez bakarrik Tolosako azokan, orokorrean azoka guztietan, baina Tolosak emaitza oso importanteak eman zituena, ez? Eta han aipatzen zen, azoka bera bazala sozializazio gune oso importante bat, ez? Hori adierazle bat da, herriaren elkargune bat da, baina hori ez da azokaren helburua. Azokaren helburua da gure baserritarrak ekoizten dutenaren merkaturatzea, ez? Eta hori ikusten ez duenak oso garbi, ez du sektorean sinisten. Artzaiak bere jarduna egoki eta duin egin behar dute. Eta pistan proiektuak egiteko eduki behar dute bere txosten arkeologikoak eta baita ere bere txosten medioambientalak izaten duten bezala, ez? Ez dira txostenik gabe egiten. Hemen mahai gaineratzen den kontu hau ez da kontu berri bat, orain 15-20 urte aurkeztutako behar bati erantzuten dio, ez? Nik bai uste dut Aralarko erabiltzaileen artean badaudela bi talde oso bereiztuak, bata bertatik bizi direnak, egunerokotasunean ibiltzen direnak, eta bigarrenik Aralarrez gozatzen dugunak, ez? Eta harreman desberdin horretan badaude emozio eta sentimentu ezberdinak, eta horiek bateratzean lortuko da pixkat lehen aipatzen genuen oreka hori, ez? Aralarko naturgunea babestearekin koherentzian dauden proiektuak onartzearekin bat egingo dugu segurasko bi talde ezberdin horiek. Txabolak larre tokian daude eredu konkretu bati erantzuten diotelako. Eta eredu hori mantentzea da gure ustetan ezagutzen dugun Aralar hori mantentzuko modurik ez dakit errezena, baina bai egokiena. Eta besterik ezean handu orain zurea da hitza, mikrofonoa utziko dizute. Azteko esan sekulako fuena indiazuela, zeni asmo didaktikoarekin etorren honea, eta dena txukun antola duta, eta bain zuen mozioa oiburu neuki eman dituzuen arrazoiak, eta baina hemen eztabaidan sortu dianak, ea gaioten naizen horiek denak ere egokian azaltzeko. Azteko, nik uste mozioan planteatu duzuen egoera txuria labeltzekoa da. Gu ez gea ekologista radikalak eta guretzat, eta arrazoi dezu esaten dezunen egungo Aralarrek duen itxura hein handi batean hartzaileei esker eta hartzantzari esker da, garbi da, garai baten askoz ere baso gehiago zegoen, komunitatea sortu zanen, zenbait udaletxeek erabaki zuten bere zatiko zuhaitzak moztea, larrek sortu zian, hartzantza etorri zan, eta itxura aldatu zan, orain dela, ez asko, Aralar ez da beti horrela izan, baina horrek nik uste ez daukala hartainoko garrantzirik. Ni pertsonalki ere, nahi guzti ez zait Aralar nolakoa dan, eta gustatuko litzaidake Aralar dan bezalakoa mantentzea, eta iruditzen zait hartzantza bertan mantendu behar dela. Beste kontua da, nolako hartzantza izan behar duen, eta nik uste goimendia zaigea eta mendiko hartzantza zaigea, eta aipatzen dituzuen pistak egiten baldin baditugu, mendiko edo hartzantza tradizionaloi desitxuratu ingo da, eta beste zerbait bihurtuko da. Nik uste Aralar parke natural badala, ez da la granja bat, eta gero sartuko naiz pixka bat, igual zentratuko naiz, bestela ari asko galduko ditut hortik, ez? Bueno, bigarren puntua esan dezue, alde batiko da, nolabait larrek egotea eta ardik egotea edo animalik egotea ona dala larrentzako, eta hoi guk ez dugu ukatzen. Horregatik, gure planteamentua ez da hartzantzak entzea, basoa bihurtzea dena, eta guain dela 200 urte bezalako Aralar mantentzea, ez? Guk ere oreka mantendu nahi deu, baina iruditzen zaigu, eta aipatu duzu, gai hau, orain dela 14 urte atera zan, eta garai hortan mankomunitateko lehendakaria Eusko Alderdi Jeltzaleko Alejandra Iturrio zan, eta garai hortan artikulu bat idatzi zuen prentxan azaldu zana,
gazteleraz dago atera dudan zatia, artikuluaren tituloa zen Aralar no es solo de ellos, eta alaxe ziben pasarte batean. Seguiremos fomentando la ganadería y enseñando a la sociedad la importancia que tiene esto para el monte, pero sin salir nunca de la línea que creamos que es la mejor para Aralar. Los ganaderos también pueden acompañarnos en esa labor, pero nunca los que sin querer someterse a las reglas establecidas quieren actuar como si el monte fuera únicamente de ellos. Eta nik egiten dudan hausnarketa da, garai hartako araudia ez da ezertan aldatu. Eta hau izan zen erantzuna gaur egun onartuan eskakizunari. Orduan izan zen ezezko borobil bat, hemen, parlamentuan eta toki guztitan. Orduan, araudia ez bada aldatu. Orain, onartuako proiektuan, garai hartako mankomunitate lehendakariak aipatzen zituen arauak ez dira errespetatu. Guk salaketa bat jarri deu ingurumen fiskaltzaren aurrean, iruditzen zaigulako legea urratzen egiten ari direla gauza asko. Tartean, proiektuko pista gehienak eremu babeslean daude. Eta eremu babesleko arautegiak dio bakarrik ikutu daitekela eremu hori bizi berritzeko. Ez pista bat egiteko eta pistak dakazkin ondorio kaltegurri guztiak. Ez orduan, nik ez dakit ze gertatu dan, batean 14 urtetan arrelako aldaketa bat egiteko, ez? Ez nahi sartuko prozesua nola jundan, baina nik uste publiziade gutxirekin eta ere ilun xamarrean jundala. Eta gainera, nik uste beti legearen mugak bilatuz. Adibide gardenena da, proiektua osotasunean aurkeztu izan balitz, hau da, 15 kilometrotako pista proiektu bakarra bezala, inpaktu azterketa oso sakona egin beharko luke. Eta hori ekiditeko trampa txiki bat egin da. Eta trampa izan da zatika aurkeztea. Eta zatika aurkezterakoan, ze pasatzen da, baina inpaktu azterketa sakon hori egin beharrean, inpaktu azterketa simple egin behar dela, eta simplea zer da? Tramite huts bat. Orduan, nik uste hor, dena ni ez naiz inor, hortan, fiskaltzak erabakiko du, baina nahi iruditzen zait gauzak ez direla bide egokitik egin. Nik esan den bezala, eta oraindik sentitzen dut, baina gauza asko ditut esateko. Asmo didaktikoarekin netorren, ze pentsatzen nuen, zuetako asko, ez dakit Aralar ezautzen duzuen bertatik bertara, pentsatzen asko bai, asko gibiliko zinaten, baina beste batzuk ez, eta gai hau ere ez dezuela bertatik berta ezagutzen, ez? Horregatik, ikusi dut mozioa, zuetako batzuk jakingo ez, baina beste batzuk ez. Ordunea, gai nahi zen, aipatu dituzuen zenbait gai, behintzat beste ikuspegi batetik, ea gai nahi zen zuei transmititzeko eta zuei ikusteko, ez? Eta nola badakidan, ganaduzale guztik pisten alde ez dauden bezala, EAJ-an ere denok etzeatela pisten alde egongo, eta ni saiatuko naiz orain aipatuko ditudan gauzekin, ea behintzat, beste ikuspuntu bat ikusterakoan, entzunderakoan, gai ote zeaten, dagokion tokian eztabaida hori piztu ahal izateko, ez? Lehen aipatu bezala, eta askotan esan den bezala, eta ni zurekin olatzera bat ados nago, hau teknikoen eztabaida bat izan beharko lukela, baina teknikoen eztabaidarik ez da egon. Hori da, nik uste arazoik larrienetakoa. Nik nahi iruditzen zait azterketa hortan alde batetik honako galdereik erantzuna eman beharko litzaiokela. Nik guain galderak erantzungo ditut. Erabiliko ditudan datuk agian okerrak dira, baina azpimarratu nahi dudana da azterketa horren beharra. Nik dauzkadan datuk esango dizkizuet, ez naiz eztabaidan sartuko datu egokiak edo ez dian zuzenak. Eztabaida hortan ez naiz sartuko eta iruditzen zait ez dela hain garrantzitsua. Iruditzen zait galdera horiei benetako erantzuna bilatu behar zaiela. Nik emango dizuet dauzkadan datuak, ez? Alde batetik, zenbat ardi behor eta behi daude Aralarren. Nik ditudan datun arabera, 33.000 buru dauden. Ez daukadana da animalien banaketarik, eta oso importantea da. Ez baita berdina, ardi batek sortzen duen inpaktua,
sortzen duen higadura, edo behi batek edo behor batek sortzen duena. Behiak eta behorrak askoz ere pisu handiagoa dute, ardiak halako bost, eta askoz ere higadura handiagoa sortzen dute, ez. Eta beste galdera honekin lotuta, larreak zenbat animali jasateko gai dira. Larreen ordenantzak dio Aralarko larreak 22.400 abelburu aurreikusten dituela. Horrek zesan nahi du, une honetan, animalien presioa gehiegizkoa dela Aralarko larreentzako. Eta hoi begibistakoa da. Ikusten baldin baditugu Aralarko zenbait muinetako, orain dela 20 urteko argazkik eta gaur egungoak, orain dela 20 urte belarra ikusten zantokitan, orain harriak ikusten dira. Eta larreen, zenbait tokitan, larreen higadura eta larreen galera handia da. Eta hoi begibistako izateaz gain, hoi ikerketak daude hala diotena. Nolakoa da Aralarko ekosistema ezberdinen osasuna, hau da, larreen osasuna, basoen osasuna, akuiferona, kobazuloak ez dituta aipatzen, badakizue inguru karstiko badala eta 300 kobazulo baino gehiago daudela katalogatuta eta bertan dagoen animali berezien kopurua ikaragarria da, nik hortaz ez dakite zer, baina da irakurri dudana, eta da aintzat hartzeko beste puntu bat. Orduan, nik larreak eta baso eta besoi buruz aipatu dizuet, ez? Zenbait tokietan gehiegizko higadura da, eta hor, irtenbide bakarra izango litzake itxitura egitea eta zuhaitzak landatzea. Eta zenbait tokitan, premiazkoa da nik uste hori egitea. Eta egiten ez baldin bada, geldituko gea, larrei gabe, ze juten nahi da, momentu honetan, larrea. Eta, egindako azterketak diote, Aralarko ekosistema ezberdinen osasuna hobetzeko basoak toki gehiago beharko lukeela. Hori da, dakitenak, hortaz dakitenak esaten dutena, ez? Baina gero, badago beste gauza bat, eta aipatu duzu, eta da, nik behintzat, eta hoia ez da Aralar bizirik, hau da, nik dudan kezka bat, ez? Aipatzen da lehen sektorea, eta aipatzen da sektore estrategiko bezala. Nik zalantzan jartzen dut Aralarko hartzantza lehen sektorea da nik. Nik Aralarko hartzantza tradizionala eta hartzantza zain naiz, ez nahi zai ganaduzaletaz. Nire ustez, gehiago du balio kultural, eta zuk esan duzu, folklorikoa nahi baldin badezu, etnologikoa esango nukenik, baino badu gehiago hortik, bestetik baino. Eta zergatik diot hau? Lehenengo deste datu batzuk emango izkizuet, eta gero berriz ere bueltatuko nahi zonta, ez? Baina, adibidez, zenbat hartzai eta ganadulatzale daude Aralarren? Eta horietatik zenbat dira profesionalak. Ni dituan datun arabera, 120 abeltzain daude guztira. Horietatik 50 baino gutxiago dira profesionalak. Eta horietatik 35 dira hartzainak, hau da, borden erabiltzaileak. Gainontzeko guztia, gainontzeko 70ak dira kapritxoz, bere animaliak bertan dauzkatenak kapritxoz, subentzioak jasoz, eta beste toki batzutan lanean nahi dianak. Zenbat borda daude eta nun gelditzen zaizkie. Eta honik uste ere, arazoaren tamaina kokatzeko oso gai importantea dela. Gaia ezagutzen ez danen badirudi, hartzai guztik, ez dakit, zaldibiti bertatik, edo amezketatik, edo ataundik oinez ateratzen diala, ez dakit ze kargartuta edo manduakin. Momentu hontan, eta ja badia urtek, Aralarko toki ezberdinetara, adibidez, amezketatik, ia metrotaraino iristen da pista bat. Ataundik, 900 metrotaraino, eta orain, goroskintxura egin dutena, 950 metrotaraino goroskintxu dau, alotzan azpi-azpin. Momentu honetan, ez nahiz hasiko, igual ez dituzu ezautzen eta aspertu ingo zaituztez, baina oso altu iristen da la pista. Zaldibitik ere oso altu iristen da pista, eta Nafarroatik zerresanik ez. Honekin lotuta, esan behar da Aralarren 40 borda daudela. 40 borda horietatik, datuak gora bera izan daitezke, 45, 28, nik dituan datuak esaten dizkizuet, baina horregatik esaten dizuet, hau dena aztertu behar dela. Nik dituan datutan,
35 borda horietatik, 22 bordak iristen dira. Eta 40 bordetatik 5 utxik daude. Eta utxik dauden horietatik batzuk pistetatik gertu daude. Hau da, zehaztuz, bere bordetaraino pistarik ez duten hartzaien kopurua 14 bat dira. Eta nik uste irudimena erabilita asmatu genitzazkela gauzak. Ez dakit, bordak berago ekarrita, ez dakit, hoi ere beste, baina aztertzeko beste gai bada, ez naiz ni hemen hasiko fikzioa egiten. Hortaz dakitenak, nik uste azterketa hori egin dezakete. Eta horregatik nion, eta hortan Ibaik ziona, nik uste hau dena ezer egin aurretik egin behar zan, eta sakonki, eta jarraituko dut pixka bat, eta oain berreskuratuko dut aipatzen nuen lehen sektorearen eta aktibitate ekonomikoarena. Nire ustez, lehen sektoreari laguntzea erabiltzen den argudioa ez da guztiz erreala, eta zergatik diot hau. Zenbat diru inbertitzen du administrazioak, administrazio ezberdinik zenbat diru inbertitzen dute Aralarren. Hau da, diru laguntza zuzenak, abeltzainei, abelburu bakoitzengatik, infrastrukturan mantentze eta hobetzen. Ez daukadaturik, baina ez da gutxi. Ez da gutxi. Abeltzain batzuk 50.000 eurotik gorako laguntza dituzte urtean. Baina hoi ere, datu publikoak dira eta aztertu beharrekoak dira. Eta egin dian borda guztik ura dute, borda guztitan plaka solarra jarri dira, oso txukunak daude, eta hori dena diru publikoarekin eginda. Pisten proiektuak 2 milioi euroko aurrekontua du, diru asko dala iruditzen zait. Eta lehen sektoreak agian baditu premia larriagoko guneak hori baino, hori da iritzi bat, hori da nire iritzia hortan. Eta zer jasotzen dugu trukean? Gizarteak zer jasotzen du trukean? Balde batetik, Aralarko larredia garbi mantentzea, baino, aipatu deten arrisku txiki horrekin, garbi, baino agian pasatzen airea, agian izko presioa jartzen nahi diogu larreai, eta hemendik urte gutxita animaliak entzen ez baldin baditugu, lurzoluri gabe geldituko gea, eta animalik jateko hori gabe geldituko dira. Orduan agian, inbertsio ingo deu, eta jarraitzen baldin badeu, etekin honekin lehen aipatu dut, Aralarrezta franja bat, Aralarrezta ustiaketa toki bat, eta zaintzen ez baldin badeu, agian ustiaketarako ere galduko deu. Hori nire kezka da. Bestalde batetik mantentzen dugu balore kultural hori, antzineko jarduera honen mantentzea, niretzat balore handi badala baita ere, eta bestaldetik baditugu beste bi jarduera ekonomiko pribatuak, hau da, arkumek eta gaztak, eta hori bai dalaz lehen sektorea, eta behor, eta txokorren aragia. Dena den, hemen ere, nik nire buruei galdera bat iteiot. Nik dakiala behor aragi gutxi jaten da Euskal Herrin, eta nik uste bertan azten diran behor gehienak kanpora doa zela. Eta hori ere aztertzekoa da. Dirupioa jartzen nahi geha, eta ez dakizte puntutaino, baino esan daitena hau ere aztertu behar da, ez? Orduan ere bi galdera dira, zer ikusirik du, edo baldu honek zer ikusirik elikadura burujabetzarekin, edo lehen sektorearen bultzatzearekin, nik uste ez. Eta hau esaten duten bitartean, badakit, zenbait herritan, baserri askotarako bidea garbitu gabe daudela, baserri inguruko larrek zikina daudela, baserri asko uste nahi dela, nire ustez premia asko zera handia badu gauza guzti hori erantzun ematea, Aralar mendipuntan horrelako inbertsioak egitea baino, nire iritzia da. Hortan, onartuko nuke jende guztia desadoz egotea. Bueno, eta berriz ere errepikatzen dut, ez dut esan nahi inbertsiorik egin behar ez dianik, baina deno jakin behar deu, zenbat dire inbertitzen egean, zenbat diru kostatzen zaigun hartzaiak bertan eukitzea, eta zer jasotzen dagun trokean. Nik askotan esaten dut, eta ez zait iruditzen fikzioa egiten ari naizenik,
momentu honetan eta datuak hor daude, azken 15 urtetan artzainen kopurua bera junda, oso bera junda. Eta momentu honetan diru laguntzai gabe, nik esango nuke artzaiek etzala geldituko Aralarren. Eta nik ez dakit hemendiko 20 urte ez ote deun ezautuko diputazioak basozainan jartzen dituen bezala 20 artzai jarriko ditunik, erabaki du 15.000 buru jartzea larreak mantentzeko kopuru egokia hartzen dalako eta hori da lerten bidea. Baino pistak iruditzen zaidala aurrera itxuki ies ero bat. Hori da nire, orduan, bueno, eta lotuta, pistak egiten baldin badia artzantza tradizionala galduko da, era bat desitxuratuko da. Eta bere balio etnografiko kulturala galduko da. Momentu honetan, artzantzak Aralarren eta Aralarko artzaiek badute balio bat, balio kultural bat, badia gure identitatearen parte. Aritzagako baiaran, Euskal Herrin dagoen, esatete Euskadin, ze Pirineotan badira aran glaziarrak, baina Euskadiko komunitatean nik uste Aritzagakoa, minatakoa dala gelditzen den, edo dagoen aran glaziar bakarra. Eta erditik pista bat ingo deu, eta adar batzuk egingo zaizkie. Nei, pertsonalki, iruditzait, eraso ikaragarria, irtenbidea dauden eta gainea, hor, 950 metrotaraino pista bat da honen. Eta horko azkeneko bordetaraino, orduerdiko bidea da boinez. Bestaldetik, pistak egiten badia, Aralar bea, bere balore ekologiko paisakistikoa galdu egingo du. Pistak hartzen dute bihotz guztia, zeharkatzen dute alderik alde, eta gero ez nahi sartzen, baina ukiko ditun ondorioak. Oain dela 2 asteburu izan nintzen egindan pista ikusten, eta enetan bihotzeko mine ematen du. Ez talako ondo egin, ze proiektuan aipatu zuten zotalak, hau da, belarpuskak kendu egingo zituztela, pista egin, eta gero bide bazterrak hoiekin estaliko zituztela, ingurunea lehenago berreskuratu zedin, eta ez da egin, botata utzi dituzte, egin dituzte era txapuzeroan, makinista junda eta erabaki du bere kabuz trazadu aldatzea, iruditzu zaiolako hobea dala hemendik, sekulako maldak india, sekulako maldak suposatzen du, ebi egiten dunen urpi etorriko dala eta igadura areagatuko dula, 3 metrotako taludak daude toki batzutan, eta aipatu dizu da bezala, karsta da, azpian dena arkaitza da, Aralarren toki gehienetan horrelako lurzorua daukau, eta jaten nahi geha. Bueno, eta, bueno, baina, beida, esango dizuet, justu muinean ganboti gertu, eta hoi, berez ez da proiektuta, baina gure kezka da ganbon azpitik alotzatik barrena beste pista bat jungo dala, hortxe dago txontxortxo bat, pardeluz, eta, pardarri barkatu, eta ez bazeat egon, juntzaiteztez toki magikoa da. Nik uste ez dala munduan gutxi eta Euskal Herrian bakarretako izango da, Altxuetako antenak, San Miguelgo antenak enduta, toki guztitara begira ez da gizakion aztarnarik ikusten. Eta hori oso bitxia da, eta bertan esertzea eta behidatzea, eta pista hauek egiten baldin badia beukiko ditugu hortxe, 50 metro berago. Eta nik uste hor asko galduko deula, ez? Eta bukatzeko eta labur bilduz, ez? Eta berriz ere esango, Aralar parke natural bada. Aralar ez da granja bat. Ez da baserri ondoko larrea. Aralar ez da abeltzainena. Aralar da denon altxorra eta denok babestu behar duguna. Eta hartzaiek tokia dute Aralarren, hoi inorrek ez du ukatzen. Baina pistak egiten baldin badute gure beldurra da, hartzaiek ere ez dutela tokirik izango epe motz batean. Eta gure ustez ustiak eta ekonomikoa beti egon behar du zaintza eta konservazioaren menpe. Eta hau denagatik azterketa hori egin behar da. Eta azterketa hori teknikok egin behar dute. Nik aipatu dizkizuetan gauzak, aipatu dizkizuet papagaio bat bezala, zen ni ez naiz biologoa,
ez naiz, eta irakurri ditudan gauzak dira, ez ditut, hoi baino gehiago, ez dizuet kontatuko, baina teknikok badakite hortaz, eta teknikoi utzi behar zaie lanean, eta nik ustet, eta berriz ere heltzen diot guk aurkeztutako mozioari, gelditu behar da proiektua, eta azterketa sakona egin behar da. Ipatu dizkizuetan gauza guzti horiek, eta zintzoki, eta ez dakit lortu dudan, zuen begiak beste ikuspuntu batetik ikustea gai hau, baina hala izan bada, eskatuko nizueke, dagokion tokian, transmititu ezazuen kezka hori. Nik ustet, eta lehen esan bezala, itxuki pareta baten kontragoa zela pista horiek eginda, eta ez diogu inorri mesederik egin eta bukatzeko. Eta ulertzen dut, hartzaien eta naduzalen jarrera. Azken finean, beraien lana erresago egiteko, eta zeinek esango dio, zeinek uku egingo dio horri. Baina ez dezagun ahaztu, Aralar handa hola, Aralar mendia da, eta denona eta parke naturala da. Bale, eskerrik asko. Bueno, ni bakarrik esan nahi dutena da, pixkat, erantzi, zuk esan dezun guztiekin ados nago. Baina naiz persona bat, ia 60 urte Aralaren ibili naizena. Oso mendizalea izan du naiz, eta ez asko amodiokin. Eta Aralar ezagutzen dut, baina oso ondo, aspaldiko urteetatikan oso ondo ezagutzen dut. Eta erabat harrituta nago, endirio mankomunidadekin, oso harrituta nago, zergatikan lehen, bialtze zituen komunidade honek, guardak bialtze zituen, da nik igaratzen beraiekin topatzen itzan, da gainak behin baino gehiagotan salda bat ematen nien aterpean sartuta. Eta azte ginen hitz egiten, da nik esaten nien, baina zuek zer pintatzen zuten, zer da torte zeaten nuntza, mankomunidadeko guardak izan da, zer da torte zeate, vigilatzea etortzen gera. Nola vigilatzea? Vigilatzea zein eiri. Eta, bueno, aurkeztu igaratzen ere, han nola dauden mamoetro handi batzuk, beste refugio batzu badaudean, egin zirala bere garaian, Dorronsoro bizitzan tipo bat, eta orduan joate ziren batez ere harrek vigilatzera. Zergatikan harrek egin zituen, behak esaten ziguten, dirua zala munduntako poderioa, eta ara lortu zituen hango refugio guztiaiek egitera, ez zertarako ez. Baina, harren bentzezkoan proiektu gehiago, goraldeako pista batzuk egitera, eta berez ere alaxe egin zituen ere, bai, behak. Eta gero gaina, mendi gaineko hitan, zuk esan dezun bezala, berdeik kenduta, eta bere refugio aurrian jartzeko. Nik ezagutu ditut gauz asko igaratzen eta mendi hartan. Eta batez ere, mankomunidadeko joate ziren vigilatzera, hartu zituzten legeak eta hartu zituzten gauzakin, haber kumplitzen zituen. Eta nik esate zuten gaina beraiek. Ezke, hoi guztia bota egin beharko lieke. Eta nik esaten nien, baina nola bota, bat utzizazute, bezeik ez bali hemen umekin etortzeko, hola asteburutan nola. Ezin da hori de, ekologiste aldetikan ez da konbeni, hemen ez da konbeni, mendia izurratuko litzeke pilo bat. Eta esaten nien, otan arrazoi dezu. Da joate ziren, nik ezagutu dut, da joate ziren mankomunidade biendutako guardak, vigilatzea joate ziren. Eta orain zer pasatzen da? Urte batzutan zer gertatu da hor. Olako komunidadea horre zaintze zutena eta gauza guztiak. Eta, klaro, gero beste gauza bat, lehen Aralaren behiak ez ziren sartzen. Han, behorrak, ardiak eta txerri batzukola basoan libiltzen ziren. Ez ziren sartzen. Eta nik Aralar ezagutu dut, eta askoz ez zuaitz gehiagokin, eta askoz ez berde hogau. Ni joan dan urtean ere, Irumugarri taldea eta joan itzan, eta antopatu nituen, ardiak ez baino, kadraz, bai, hauntzak, 40 baino gehiago, Irumugarri eta azpian antzeuden. Hauntzak ere ez dute sartu beharri, baina antzeuden. Eta gero beste gauza bada, ganauzaleak. Ganauzaleak asko ezagutu ditugu eta mota guztitakoak. Hartzai askokin, noski bai ez, guk bereikin harreman handik izan ditugu eta dauzkagun ere bai. Baina bereik hartzai beak esaten ziguten. Hemen ganauzaleak sartzen dituzte behia batzuk o behorra batzuk ateako giltza eukitzeko. Eta gero beraiek, laurrobero 4x4-ekin turismo egiten ibiltzen zirela, eta hori nanek ikusi ditut ere bai. Eta orduan alde hortatik, eta baita ere ikusi ditugu neguan behorrak hilda. Zergatik sartu dituzten horiek
bi edo lau behorrak, ez zaila inporta, bakarri sartzen dute, interesatzen zaielako, han ibiltzea, eta gero igual jetxire egiten, eta han hilda. Osea, orduan, gauza asko daude, zuk esan duzun bezala, aztertu beharrak. Gauza badia hartzaiak, bai, oso ondo, baina, behiak, gaurko unia sartzen diren kantidadi horiekin, ez da posible, mendian, hola, antentzera, ez da posible. Pepita, iruditzea bali mazaizu, barkatu Pepita. Hemen. Iruditzea bali mazaizu, tartetxo bat ingo deu, berriz norbait beste zerbait. Bakarren esan nahi nukena da, enireko mankomunitatea nora aldatu dan. Zoke, lehen garai batean, guarda bilatzen zituen vigilatzera, eta hango pista gehiago ez egitera, eta gauza bat eta beste, eta orain zertan ikutsi gara. Zer pasatzen dago? Osea, pensatu behar dira gauza asko, eta ez dakit, onak ez? Ez dakit, Kristian, zerbait aipatu nahi duzun? Ez, nik aipatu nahiko nukena da, gaia ikusita eta egon dira interbentzioak egon da, udalbatzanek aurrera ez egitea. Eta bi mozioak bertan bera ustea, eztabaida berazgarria izan dalakoan, eta norberak bere kontzientzian pentsatu dezala mozio honen atzean eta erabaki honen atzean, sakoneko posizionamendu bat eman dezakela Tolosako udalak, eta zentzu hortan, guazen bertan bera ustea, bai bat eta bai beste, onartzen dut, ahulda de korrelazio batetik esaten dut, baina pentsatu nahiko nuke, zuek aldeko bozka mamarde zuen horietan, handuk gai asko jarraitu lamai gainean, jakin eta ezautzen dituztenak, eta zentzu hortan, agian, dudak izan ditzazke zuen momentu honetan, eta horregatik bi mozioak bertan bera ustea eskatzea zentzuzka iruditzen zait, baldin eta handuren hitzak balio izan baldin badute. Nei behintzat, izugarrizko informazio pila eskaini diate, eta zentzu gehi hartzen diotu hendikan azterketa sakonaren behar horri ez, eta horregatik bi puntuak bertan bera ustea eskatuko nuke. Bai, nik kontu pare bat bai handu. Nik uste dut ja fiskaltzaren aurrean elegite bat jarri bali madezute, fiskalak esango dula ez, azterketa hori egingo da, legezkoa dan, egin dana edo ez dan egin, ondo egina dagoen, egin diran ingurugiro inpakturako azterketa horiek legezkoak diran, balio duten nahikoak diran edo ez. Orduan horrek bidea jarraituko du eta esango digute ez. Nik leheno aipatu deten bezala, nik xehetasun teknikotan ezin dut sartu ez detelako ulertzen, aralar asko ezagutzen dut baita ere nik. Eman dituzun hainbat iritzi irakurri ditut komunikabidetan, ez zaizkin nahi horrelako berriak egin ez. Baina bai, aipatu nahiko nuke egin dezun, iritzi partikular hortan ematen diren diru lehen sektoreari zuzentzen zaizkion diru laguntza horietan, ez? Eta nik uste hor erratuta zaudela. Eta pixka bat, bai, arrazoi eman diazu lehen sektorearen balioa ezote dan zalantzan jartzen ari, ez? Pistaren kontu honekin, ezta? Egingo bagenuke alderaketa bat, adibidez, Tolosako landa eremuan. Zenbat inbertitzen du Tolosako udalak Tolosako herritarrekin. Eta portzentualki, konparatuko bagendu landa eremuaren herritarrekin egiten den inbertsioarekin, ikaragarria izango litzake alderaketa. Eta horrelako argumentario ekonomiko baten aurrean, segurazki zentzugabekeri bada. Baina badauka beste balore bat. Eskatu geni zaieke, Bedaio, Aldaba, Montesku, Santa Luziako herritar danari, inguratzeko Tolosako muinera, danak honea barrura, segurazki ekonomikoki asko ez zenbaki hobeagoak aterako litzaizkiguke, ezta? Egia da, bidea garbitu behar dira, eta horretarako ere badaude beste diru laguntza lerro batzuk, ez? Nik uste dut batak ez dula besteak entzen. Eta nik uste dut inbertitutako dirua ondo dagola, eta are gehiago esango nuke agian ez dela nahiko izan. Hori bai, ni dakidan arte, eta ikusi dudan arte hori bai esan nahiko nizuke ez. Eta gero balio etnografikoa edo balore ekologikoa galduko luken segurazki ez da berdina izango ez, pistarekin edo pistarik gabe ez, nik pentsatu nahi dut oreka horretan, teknikariak oreka horretan bilatu dezaketela oreka horri ez, pentsatu nahi dut. Baina ez nahi zinor ez dara iritzi hori aurreatzeko. Ibaiek egin duen proposamen horretan ez dakit ez zukandu nahiko bazen du erretiratu, ez dakit erretiratuko genduke, bestela bozketara pasako gineke, nik bai mantentzen dut leheno komentatu dizuedana, eta hemen aipatutako iritziak patronatuan mai gainean jartzea, puntuz puntu. Horretarako nahi bali maizu gioitxo bat egingo dugu,
handu, aurkeztu dituzun puntuekin. Bai, ez dudala zalantzan jartzen diru laguntzak egon behar dianik, baino bai, aztertu behar dela benetako onura zein dan, eta momentu hontan, eta hemen aipatuan bezala, eta eman dizkizuan datun arabera, nik uste animalia hondin kargara larren gehiagizkoa dela. Orduan, kaltea sortzen nahi dan zerbaiti diru laguntza ematea, nik uste aztertzekoa dela behintzat. Baina ez dut inolaz ere eta noski ala dela, eta ez baldin badeu babesten, baia gainbera baldin badoa, areta gehiago. Eta nik, zuek aurkeztu duzuen emozioa onartu baino nahiago bertan bera gelditzea, eta zerbaitetarako balio badu gaur hemen entzun diran iritziak eta primeran, eta eramaten baldin badituzte patronatura, oso ondo. Konforme orduan erretiratuta gelditzen dira bi mozioak. Beraz, hurrengo puntura joango ginateke. Eta horrekin jarraituz, gaizerrendarekin jarraituz, honek 6. puntuan honela dio. Arrazakeriaren eta xenofobiaren kontrako udal adierazpena. Eta mozioak honela dio. Martxoaren 21 arrazakeriaren eta xenofobiaren kontrako nazioarteko eguna. Nazio Batuen Batzar Nagusiak martxoaren 21 ospatzen du arrazakeriaren eta xenofobiaren kontrako nazioarteko eguna. Eta estatukidei eskatzen die ekintza planak abiarazi ditzaten arrazakeria eta apartheida eztabaidatzeko. UNESCOko zuzendari nagusiak 2017an zabaldutako mezuak gogoratzen digu arrazakeriak gizabanakoak eta gizartea ondatzen dituen pozoioa dela, ezberdintasunak iraunarazten dituela, eta haserrea, amorrua eta indarkeria bultzatzen dituela. Krisi ekonomikoa eta ziurgabetasun soziala ezaugarri duten garraiotan erraza da bestea erruduntzat hartzea, eta arraza diskriminazioa tentazio arriskutsua bihurtzen da, zeina gorrotoaren artisauek ondo aprobetxatzen dakiten. Gaur egungo arrazakeria, arraza diskriminazioa, xenofobia eta antzeko tolerantzia ezeko ereduen Nazio Batuetako errelatore bereziak txostena egin zuen 2013an Espainiaren inguruan. Bertan, gogor kritikatu zuen arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako legeria, eta baietzi zuen migratzaile, ijito eta errefuxiatuen eskubideak urratzen zirela. Zehazki, adierazi zuen, krisi ekonomikoak atzerakada ekarri zuela arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako borrokan. Besteak beste, hil horretan lan egiten duten erakundeen laguntza finantzioaren ezagatik. Arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako Europa batzordea Espainiara etorri da 2017ko urtarrilean, 5. txostena egiteko asmoz. 4. txostenean Nazio Batuetako errelatadeak agertutakoaren antzeko kezkak jaso ziren. Martxoaren 21ak gogoratzen digu edonolako arraza diskriminazioa ezabatu beharra dagoela, eta bereziki garrantzitsua gertatzen da gizarte guztietan oraindik jarraitzen eta irauten duten xenofobia mota sotilez gain beste xenofobia adierazpen kezkagarriak azaleratu direlako, gobernuak, gizarte erakundeek, alderdi politikoek eta beste hainbat eragilek sustatuta. Horiek xenofobiaren eredu instituzionalizatuak bihurtu daitezke eta ondorioz diskriminazioa ekarri dezakete. Halako jarrerak, behin martxan, oso zaila dira gelditzen. Jakina, Europatik iristen diren oihartzun larrigarri ugariak direla eta egoerarik txarrena aurreikusten dugu, eta horixen barreneratzen dugu bai eta Europaren aukera ere. Mugimendu xenofoboak gizartean zabaldu ohi dira, impunitate eremuak zein onespenguneak sortuz. Egoera horiek sendotu eta finkatu egiten dira, liderrak proposatzen dituztenean,
gizartean haien parekorik ez dagoela baieztatzen dutelarik. Hala, pentsamolde ideologikoak eskatzen dituzte zeinek lehentasun nazionalaren izenean tartea gordetzen eta indartzen duten biztanleriak duen inmigranteen behar materialen eta etorkina harrera gizarteetan jasaten duten gaitzespenaren artean. Bada logika hori, lagungarria eta okerra dena aldi berean. Laburtzen duen lema bat. Needed, but not welcome. Tolosaldeko udala, zaz zurrumurruaren aurkako sarearen parte izanik, adiltzera eman nahi dugu, konpromiso hartu dugula, dauden prozedura eta mekanismo guztiak sustatu eta abian jartzeko. Xenofobia eta diskriminazio ereduak, sotileak eta gerikoak, ala ez hainbeste, sustatu nahi dituzten proposamen politiko eta diskurtsoak ahultzeko. Adierazpen eta diskurtso horiek ez dira gure izenean egingo, ez eta erakundeen izenean ere. Ikusirik politika xenofoboek zenbateraino egin duten aurrera, Europan eta mundu mailan berretsi nahi dugu gure konpromisoa. Hots, impunitate dinamikak galaraztearena baiezko demokratiko eta irmo batean bidez eta ez daitezen gobernura iritsi. Giza eskubideek lehentasuna dute eta eskuratu ditugun gobernu moldeek barne hartu behar dituzte. Horretarako, beharrezkoa da erakundeek irmoki uko egin dizaiotela xenofoboiari eta arrazakeriari. Zaz, zurrumurruaren aurkako sareak, ezinbestekotza jotzen du bat arrazakeria eta xenofobia prebenitu eta ezabatzeko politika publikoak naiz gizarte estrategiak bultzatzea, ikuspegi deskolonizatzaile batetik eta elkargunea bilatuz. Bi, imigranteek egindako ekarpenak azpimarratzea eta Euskadiko biztanle guztien aukera berdintasuna bermatzea, baita sustapen sozial, ekonomiko eta kulturaleko aukerak indartzea ere. Hiru, kultura artekotasunaren aldeko eta arrazakereren aurkeko jarrerak sustatzen dituzten edapen eta sensibilizazio ekintza naiz estrategiak aktibatzea, zurrumurruaren aurkako sareak sendotuta eta hezkuntzari arreta berezia eskainita, formalari zein ez formalari. Lau, etika publikoa sustatzea, zeinak herritarrek kontzientziatutako dituen eta edozein arrazakeria edo xenofobia aztarna ezabatuko duen. Bost, alderdi politiko guztiek kode etikoa bereganatu dezatela gomendatzea, konpromiso hartu dezaten demagogia eta populismorik ez egiteko imigranteen inguruan. Bai eta mekanismoak ezarri ditzatela ere konpromiso hori betetzen ez dutenak zehatzeko. Hau da, mozioak esaten duna. Zerbait? Bai, Gabon. Hemen zase zurrumurruen aurkako sareak esaten duen bezala, iragan martxoaren 21 ospatzen da egun hau, azken batean, edozein arrazakeria mota edo diskriminazio mota ezabatu beharreko eguna. Behin baino gehiagotan, nolako gaietan ere aipatu izan dut, ospatu ez zaitela egokien iruditzen, baina da, nolait, baditz bat esateko gai baten inguruan gogoeta soziala edo beharrezkoa dela. Xenofobia eta arrazakeriari dagokionean, mozio honek nik uste ia dena esaten duela, baina bai da egia modu ezberdin askotara egin daitekela, oso zuzen ez da gelditzen esatea bat arrazista dela, baina mila modu daude ezberdina den hori baztertzeko, era oso esplizituak, baina baita ere askoz ere disimulatuagoak edo izan daitezkeenak, eta guztien kontra egin behar da. Hemen aipatuan bezala, batzuk legedian daude, eta Espainiari hainbat erakundetatik, nazio batuetatik, eta baita ere Europar Batasunetik atentzioa deitu izan du zaio, eta hori ondo dago, baina lokalera etorritza eta gainera kontutan eukita Tolosa sartuta dagoela, zurrumurruen mugimenduan edo delakoan, sarean, bai iruditzen zait, egin beharreko gogoeta dela, era individualean edo lokalean behintzat, norberak zer egiten duen guztionen aurrean, zein den hartzen duen jarrera, zein den benetan ze esparru ematen diogun parte hartzerako etorkinei.
Ni egia esan, gaia prestatzeko bideo batzuk eta ikusten ogo naiz, eta lehenoko puntuarekin bezala gauza berriak ere ikusi ditut, eta 37 herritako jendea omen dago, orduan, bi aukera dauzkagu, edo eraso bezala hartzea, mehatxu bezala hartzea, edo aberastasun bezala hartzea. Badakit askotan orekak egitea ez dela oso gauza erresa, baina hortik antira beharko genduke. Ez naiz hasiko beti esan daien bezala, gu ere izan ginen, eta bar, baina, hor dagoen zerbait da, aberasgarria izan daiteke, eta gainera hemen eman izan du dira, bai bazkariak eta etxetara joateko elkar bizitza eta elkar banatzeko esperientziak. Beraz, eta labur bilduz, guzti honengatik eta jakinda Tolosa badagoela sare honetan, zurrumoren aurkako sare honetan, hori berri ona izan da, bai iruditzen zait baita ere, dobleko konpromezu bat edo badaukagula, horrelako bazterkeria eta diskriminazio ariketak edo keinuak ekiditeko, ematen baldin badira salatzeko, orokorrean, salatzeko, eta, azken batean, era inklusibo batean, etorkin guztiak tratatzeko. Nik bi puntua azpimarratu nahiko nituzke, eta da, askotan, hemen aipatzen den bezala, etika publikoa sustatu behar dela, eta hau da, benetan, egunero landu eta tarteka, adibidez, martxoaren 21-eko aitzaki honetan gogoeta bat egin. Hainbat gauza badaude, martxoak 8 ere eduki dugu, aurreko plenoan, gogoeta egia ona da, zatikan askotan inertziak eramaten gaitu eta tarteka gelditzea ondo dator. Gai honekin ere, agian hartu daiteke horrelako konpromezu bat egunero landu, egunero jarrera bat eduki, eta tarteka horren inguruko gogoetak egin nola gaude, hobera goaz, ez goaz, eta bar. Eta gero bestalde batetik, alderdi politikoen eta azken batean erakunde desberdinen erabilkeria utzi eta kode etikoan azpimarratzea. Ikusi ditugu oso kanpaina itxusiak eta gezurtiak askotan bozka batzuen kontura edo horiek bilatu nahian eta usten dut alderdiek eta erantzukizuna dugun erakundeen aldetikan horrelako norberaneko konpromezu bat hartu beharra dagoela. Beste eri gabe, beraz, baiezkoa emango diogu. Eskerrik asko. Zurrumorren aurkako sare honetan gaude, Tolosa badago, eta egia da, adierazpenak dena esaten duela, ez daukala beste zer gehitzeko beharrik. Baina adierazi Cristina Morales da gai hauetaz arduratzen den teknikaria Tolosaldean, eta beak azpimarratzen zuen ze garrantzia zuen horrelako adierazpenak une batean eskualdeko udaletxe guztietan onartzea, batzutan onartzen ditugu oso mekanikoki, eta egun berezi hauetan horrelako adierazpenak onartzea gero eta aukera gehiago ematen digulako esaten diren mezu importante horiek barneratzeko. Beraz, bozketara pasako ginik. Beraz, mozioaren alde daudenak atxa ezaten eskuan, onartu zaten mango nuke hau batez, eta horrengo gaiarekin jarraitu, honek onela dio, 7. Sare Euskal Preso, Ieslari eta deportatuen eskubideen aldeko sare herritarrak aurkeztutako mozioa. Eta honek onela dio, Auzitegi Nazionaleko 2. zigor aretoak 117 autoan ebatzi du sare jarritako apelazio elegitea ez onartzea. 104.000 euro konfiskatu zituen Guardia Zibilak 2015ko urtarrileko manifestazioaren ondoren. Aretoak berriz diru hori bildu zuen erakundea legez kanpokoa zela argudiatu du ebazpenean. 2015ko urtarrilean presoen eskubideen defentsan Bilbon nazio manifestaldi jendetsua burutu zen. Bertan, Euskal gizarteak persona hauen eskubideen errespetua ozen aldarrikatu zituen. Manifestazio horretan, parte hartu zuten gizabanakoek bere borondatez gastuen ordainketarako emaniko dirua Espainiko Guardia Zibilak konfiskatua izan zen. Manifestaldia antolatzeko behar izan ziren montai, ekipo eta bestelako gauza guztiak ordaintzeko ezinbestekoa zen herritarrek emaniko diru kopuru hori. Diru guzti hau, 104.000 euro hain zuzen, konfiskatu izatean ezinezkoa egin zaio sareri zor guzti hauei aurre egitea. Ondorioz,
2015ko urtean egindako lapurretaren egunetik, sare zorretan dago hainbat enpresekin, eta erabaki honekin sare ito nahi dute. Baina argi daukagu, sarek aurrera egin behar duela, eta herri honek konponbiderantz pausoak emateko, presoen eskubideak errespetatzea beharrezkoa dela ozen esan nahi du, eta sarek horretan lagundu nahi du. Giza eskubideen errespetua oinarrizko pauso bat izan behar delako, eta euskal jendartearen gehiengo zabal batek horrela sentitzen duelako, sarek sensibilizazio guzti horiek elkartzeko eta aktibatzeko lanetan jarraitzeko erabakia eta konbentzimentua dauka. Horregatik, eta egoera ekonomiko zail honi aurre egiteko, elkartasun astea martxan jarri dugu. 2015 urtean, egin bezala, orain ere jendartearen babesa eta elkartasuna behar dugu. Sarea ehuntzen jarraitu behar dugu, eta horretarako denok sare honen parte sentitu behar gera, eta aldugun heinean gure aletxoa jarri. Presoen eskubideen defentsan, asko dira landu ditugun eskubide urraketak ezberdinetan, jaso ditugun babes eta konpromisoak. Bereziki, urrunketa, larriki gaixoen egoera, eta zigorren batuketen aplikazioa izan dira gure jardun nagusiak. Eta eskubide horiek errespetatzetik urruti gaude egun. Horregatik, lanean jarraitu behar dugu eta zuen laguntza behar dugu, denon laguntza egoera ekonomiko honetatik atera eta bidean jarraitzeko. Horrela, norbanakoen aletxoa eskatzen ari garen bezala, erakunde, udal eta bestelako eragileen laguntza eskatzea ere beharrezkoa da. Kasu honetan, udalei herri bakoitzetik manifestaldi horretara antolaturiko autobusetan joandako pertsona bakoitzeko euro bat eskatzen ari da sare. Tolosaren kasuan, egun horretan 7 autobus irte ziren, guztira 385 lagun. Guzti hau kontutan hartuz, Tolosako udalak ondorengoa onartzea eskatzen du sarek. Tolosako udalak pertsona guztien eskubideen aldeko aldarriarekin bat egin eta sarek lan egiten duen preso, ieslari eta refuxiatuen eskubideak errespetatzea eskatzen du. Tolosako udalak bere elkartasuna adierazten dio sareri eta bera ekonomikoki itxotzeko eraso hau gaitzesten du. Egoera ekonomiko gogor honi irtenbide emateko, egun horretan Bilboko manifestaldiera joaniko pertsonen kopuru adina euro sareri diru laguntza moduan ematea onartzen du. Kasu honetan, 385 euro. Mozio honen berri Euskal Herriko komunikabide desberdinei zabaltzea adosten du. Hau da mozioak esaten duna. Bai, bueno, gure giza eskubiderekiko konpromezua ezin da ezezatu, baina guk banandu nahi ditugu alde batetik presoen eta generalen giza eskubideen aldeko beharrezkoak diren politikak eta beste aldetik gertzen diren kuestio konkretuak. Eta horregatik bozketa honetan abstenituko naiz. Bueno, Txaldeon, Euskal Herria Bildutik mintzat argi daukagu mozionen alde agertuko garela. Azken finen, estatuek, kasu honetan Estatu Espainolak, duen jarrera oldarkor, kriminalizatzaile eta giza eskubideen aurkakoa berriz ere agerian utzi zuen diru honen 104.000 euroen lapurreta eginez. Zuzenbide estatuaren aurkako beste eraso bat izan zen. Argi daukagu, Estatua erosogo zegoela konfrontazio egoera baten, gatazkaren erresoluzio egoera batean baino, eta horregatikan presoen kontra egin zuen, dispersioaren bidez, politika penitentziario krudel guzti horren bidez, senideen aurka ere egin zuen, dispersioa tarteko, baino bere oldarraldi hortan eskubideen aldarrikapena eta giza eskubideen eta zuzenbide estatuaren aldarrikapena egiten duen elkarteen kontra ere egin du. Kasu honetan, sareren kontra egin du, dirua konfiskatzen, lehenago herriraren aurka ere egin zuen eta erasoak etengabeak izan dira, ezta? Argi eta garbi diru guzti hau euskal gizarteak emanikoa lapurtu egin du Estatu Espainiarrak, eta zentzu hortan gure elkartasun guztia sareri eta gure gaitzespen osoa estatuen jarrera bortitz honi.
Eta horregatikan, babestu egingo dugu mozio hau. Bai, sarek aurkezten duen mozio gu giza eskubideen defentsan kokatzen dugu, ez da lehenengo aldia gainera gai hau hitz egiten dela osoko bilkura honetan, ez? Salbuespen neurriak alde batera salbuespen neurriak daude lekuz kanpo dagoeneko, ez da? Sarek salbuespen neurrien bidez urratutako giza eskubideen salaketa egiten du, hori da bere helburua eta bere izateko zergaitia, ez? Beraz, udal honek baita ere aipatu, familiak, preso dauden familiei ere badaukala laguntza lerro bat, eta baita etxerat taldeari, eta bide berdinetik diru laguntza, ohiko diru laguntza bidez, baiezkoa emango diogu mozioari. Beraz, mozio bozketara jarriko genuke, mozioaren alde daudenek altxa dezatela eskuan, abstentzioa, beraz, onartutzat emango. Etorri dira sareko kideak eta egoitzi, bai, aztu intzait, barkatu, egoitza. Esan duzutenaz aparte, ez da hundikan ez, bat egiten esan zutenakin, bakarrekan bai, mozioan aipatzen da bezala, gaur landuko ez zuten gaiaz aparte, momentu honetan, saretikan, usten dugu, bizi dugun egoera honetan, premiazko bi korapilo ditugula lehenbaien eskatzen dutena gure indar guztia bertan jartzea, batetik da presoen dispertsioa eta urrunketa bera, eta bigarrenetik larriki gaixo dauden presoen lehenbaileko askatasuna, ez da. Sare bi helburuei lortzeko, hoen dela urte bere sorreratik orain egin duen bezala, ideologia eta sentsibilitate ezberdinak elkartu nahi ditu pixkate hori bultzatzeko, eta horrekin lotuta, aipatu nahiko nuke, Tolosan bertan ebai badaukagula kasu bat, benetan sufrimendu ikeragarri sortzen ari dana, dala Manu Azkarateren kasua, dala gaixotasun oso larriarekin dagoena oraindik espetxean, eta bai, aprobetxatu nahiko nuke hitzartze hau, esaretikan egiteko deialdi bat, edo hemen publikoki azaltzeko nahia, udala hau horrezkatzen zuten alderdi ezberdinekin, bilera bat, edo harma bate iriki nahiko genukela, pixka bate bai, gure ustez momentu honetan, Euskal Herrian bizitzen egoeran, lehenbaien konponbidearen bidean martxan jartzeko beharra ikusten dugula, eta horregatik, leheno esan dizuten bezala, nahiko nuke bilera bat, edo bintzat hartoman bat alderdi ezberdinekin udala osatzen duten guztiekin. Eta hoxe, eskerrik asko hitzamategatik, eta listo. Bozketara jarriko du orduan. Mozioaren alde daudenek orduan, altxa dezatela eskuan, abstentzioa, beraz, gehiengoz, onartutzat emango genuke. Eta hurrengo gaiarekin jarraituz, hau da, honela dio, Udaberri dantza taldeari eta Tolosako ekinbide etxea zoriondu, egiten duen lana rekonozitu eta antolatuko dituzten ekitaldi bereziak diruz laguntzeko Eusko Jaurlaritzari eskatzeko mozioa. Mozioa EH Bilduk aurkeztua nolabait xedapen zatian bigarren puntua adostu dute eta beraz adostasunean agertzen den mozioa irakurriko dut. Horrela esaten du. 2017ko urtean Tolosako bi elkarte garrantzitsuek urteak betetzen dituzte. Udaberri dantza taldeak 60 urte betetzen ditu eta Tolosako ekinbide etxea zit moduan ezagunagoak 50. Bai bata zein besteak urte guzti hauetan zehar makina bat ekitaldi antolatu izan dituzte Tolosan. Batak zein besteak Tolosa bizi eta dinamiko bat izaten lagundu dute. Batak zein besteak Tolosaren izena munduan zehar barraiatu dute eta zabaltzen jarraitzen dute bakoitza berean erreferente baitira eta. Udaberri dantza taldeak Euskal Dantza herriko belanualdi desberdinetan zabaldu du. Euskal kultura eta ondarea belanualdi transmititzen. Beraiek dira besteak beste, San Juan egunean bordondantzari moduan dantza irteten direnak. Beraiek dantzari txiki eguna antolatzen dutenak. Beraiek asteburu desberdin askotan dantza kalera ateratzen dutenak.
Beraiek zuzen Tolosa den herri bizia izaten ale garrantzitsu bat jartzen dutenak. Tolosako ekinbide etxea berriz, Tolosa alor desberdinetan erreferente gisa jarri dute munduan zehar, bai txotxongileen arloan, topik museoa eta titiri jaia astearengatik, baita musika koral munduan Tolosako abesbatza lehiaketari esker. Biak ala biak, herriko altxor ditugu eta zentzu horretan Tolosako udalak adierazpen honen bitartez ondorengoa adierazi nahi du. Tolosako udalak, Udaberri dantza taldeari eta Tolosako ekinbide etxeari aurtengo urte honetan zoriondu eta egin eta egiten duten lan guztia horrengatik bere esker ona adierazi nahi die. Bigarren, Tolosako udalak Eusko Jaurlaritzako kultura sailari eskatzen dio diru laguntza bat ematea Tolosako bi elkarte hauei, Udaberri dantza taldea eta Tolosako ekinbide etxea. Horrela, bi elkarte hauek urte hau ospatzeko antolaturiko ekitaldi desberdinen gastuak ordaintzen lagunduko luke. Hirugarren, mozio hau Eusko Jaurlaritzako kultur sailburu den Bigen Zubiria jaunari, Eusko Jaurlaritzako kultura sailari eta Udaberri eta Tolosako ekinbide etxeari jakinaraztea. Honela dio mozioak, beraz, zuen eskutan dago. Bai, bueno, zorionak eta urte askotako Udaberri dantza taldea eta Tolosako ekinbide etxea, eta mila esker egiten duzuen guztiagatik. Tolosako ondare kulturala zuek gabe imaginatzea ezinezkoa izango zen, eta horregatik aipatzen diren diru laguntzak beharrezkoak dira hori mantentzeko eta handitzeko. Bueno, egia esan mozio hau aurkeztu genuenean, lehenago hitz egiten genuen. Euskadi Irratian sailburua den Miken Zubiriari entzundako elkarrizketa batetik dator. Hau da, bertan esatezu nola diru batzuk liberatu zian, badakigu aurrekontuan ez ziala liberatzen, baina bueno. Eta ikusita Udaberrik aurten eta baita zitek, Tolosako ekinbide etxeak, urteak betetzen dituztela, eta ikusita baita ospakizun bereziak antolatu nahi dituztela, bai 53. urte mugauek ospatzeko, Euskal Herria Bildutian interesgarri ikusten genuen, eskaera hau zuzentzea, ez alde batetik Kristianek esan duen bezala zoriondu. Nik uste bai bat eta besteak referenteak diala Tolosan, pertsona guztiok ezagutzen dugu bai bat eta bestea, Udaberri dantza taldetik dozenaka eta dozenaka ikasle eta gazte eta ezain gazte pasatu dira, batzuk besteak baino eskarmentu eta habilidade gehiagoz, eta korporazioa ere dantza jartzearen ardura dute, hobeto edo okerrago, eta zitbea referente bat, ez? Aipatutako lekutan horregatik egun interesgarria, kasu honetan Tolosako udalak aho batez Jaurlaritzari eskaera hoi luzatzea, ez? Eta izango litzake ospakizun hauek ordaindu ahal izateko eta antolatu ahal izateko diru laguntza berezi batzuk bideratzea bi elkarte hauei, izan diru laguntza nominatibo edo dan alakoaren bidez, baino argi genuen bi elkarte hauek merezi dutela eta Tolosako udalak hau batez hau kultur sailari eskatzea ze gutxiago egitea baino, ezta. Horregatik zorionak eta beste 50 eta beste 60 urteetan jarrai ditzazuela egiten duzuen lana egiten. Tolosak eskertuko du eta eskertzen jarraituko du. Egia da urtengoa ospakizun urtea izango dela, badakit buru belarri dabiltzala bai Tolosako ekinbide etxea baita Udaberri dantza taldea ere ospakizun horiek antolatzen, seguru nago gozatzeko aukera handiak izango ditugula, uste dugu legezkoa dela eta horregatik baietza emango diogu mozioari. Beraz, mozioaren alde daudenek, altxa ezatela eskua, hau batez onartutat emango genuke, eta hurrengo gaiarekin jarraituz, azkenekoa, galderak eta eskaerak, badago. Txiki bat bai egin nahi nuke, ze nik esango nuke legealdia hasieratik eta aurreko urtean baita ere, eta berriki hasita daukagun urte honetan baita ere, gure herriko kaleentan pintadak gero eta gehiago ugaritzen ari direla, kasu batzuetan gainera referentzia zuzenak egiten, udaletxe honetara keja ugari iristen dira, eta dei bat egin nahi nuke, jarrera hauek gaizki ulertutako adierazpen askatasunen pean ezin direlako justifikatu,
herriari garbiketarako gastu bat eragiteaz gain, bizikidetzako garai batean bizi garen honetan, edo behintzat bizikidetza lantzen ari garen garai honetan, jarrera hauek ez dutelako laguntzen eta oztopotzaile direlako, beraz osoko bilkura hau aprobetxatan nahi nun dei hori egiteko. Besterik ez, mila esker. Itxiko txuk, ez? Dena. Gracias.